geube bagara itsasoa. Mi padre, toda la ilusión de él en su vida era llegar a tener un barco. Y en el 89 tuvo la opción de poder comprar un barco de altura a una empresa de Ondarra. Y lo hizo. Y dijimos, pues bueno, ahí está. Si es tu ilusión, aquí, para adelante. Mi padre, como seguía con las pescaderías, pues yo me hice cargo del barco. O sea, todo lo que es oficina, todo. Claro, ¿cuál es tu responsabilidad estando al frente de un barco? ¿Cuál es tu...? Todo, o sea, desde oficina, pertrechaje de barco, todo lo que sea el pertrechaje, redes, gasoil, aceite, alimentación de marineros, entrepo de marineros, contratación, averías, talleres, todo, absolutamente todo. Luego, si tenías una avería, si en el barco tenían algún accidente o algún marinero enfermo, pues todo muy, muy complicado en ese sentido. Gu hemen zeginaren lan gutik, batez be, enpresi ezan atxana bakarrik, sozio gehiagokan, baina berak nahi ban, gu enpresako parte izati, baina gu hasi ginen, amantala jantzitzen eskatila modure, pasak gero gitxike, juntzin beste sozio lagaten, aia zan hartzen momento bat, enpresan bakarrik gure zune, eta orduan guk hartu endun ja responsabilidade gaur egun indana. Bastau beste gixe ezautu, hau biharra, ezautu bakarrik. Zelan izeten da zuen egunerokoa? Hombre, txalopi etorten danin, organiza bizu, segun zemat arrain dakarren, horren beste jende behin bizu biharreako, ordute gixak, gero klasifikaten eskatian biharratarana zelan organiza, arrain ezberdin asko etorten dit, horre dana klasifikan berdit, atzanen hori klasifikan bizu, eta gero jende itxosutik etorten danin, betira baten bat, medikoan ajun birde, ero etxindu gelditzea, eta orduanaren ordaineko bat bilatu bizu, ez? Eta orduan hor txartzen da papeleo esango, altak emo bizu, gixona bilatu bizu biharreako, paperak ondo uki bir dau, ze gaur egunin etxozaguti, paper asko bizu ondo ukitxi, eta kurtsillo asko enbir dabe, eta gaur pegauz asko uki bir dabe. Eta hori dana ondo kontrolatakun, hoxo organiza, gexen bat. Da gero gexen bat, ofizinako kontu hurrengoko gonetik aurre izaten da. Pasako ofizinako kontu be, dakau bizkat, bakotxak biran biharra, gu beste pertsona bat dakau gero laguntzezkone, baina berak igual gexa, berak egiten dugu gexa igual, kurtsillu, o txalopik hau aberixiak hori, igual berak engo txalopin aberixene, igual nekengo aberixi paga. Api de muelle esaten dana, ez? Nik esa api de muelle eta gero bera ofizina. Nik esana, ofizina, o banko, o kontratos, altas, bajas, nóminas. Ze bixoko ongo bainak bihar bardin eitzen, ez gineak ez ekulaiako biharak amaitzea. Nina administratibina, eta etxen duen bizkat, bizkate da, izango duke bai ofizinako lana, eta bai deskarga be bai. Gudu mekero bajaten ga, deskargak etxen dugu, lotea etxen dugu, gero aztelen goxetan juten ga benta, arraina saltzen dugu, eta gero iak isen bat, martizen arterik ostirale arte etxen dugu, ofizinako bulegoko lanera. Domekatan heltzen dire ona rastreruak? Bai, normalin urteko domeka guztik lan etxen dugu. Gero bakauen beste pintxero batzutan igual astinzin sartzen di, baina ise beti domeketan lana etxen dugu. Domeka goizez eta atzaldez. Eta domekako beharra zein izeten da? Domeketan etxen dugu normalin bajaten ga, txalopia torrenin. Eta gero etxen dabe gizonak etxen dabe deskargaten dabe errainei, eta guk etxen dugu hori manipula. Gero etorten di gure minoristak, eta minoristak zer nahi nahi daben, etxezau pixa, eta punta, zer nahi daben. Eta gero hori zaten da normalin domeka goxeko lana. Eta arrasterune, arratzalin ikutzen duena da lana, baina, lan guzti de, porque hemen, etxen duen arraine, ez dugu edez normalin, bai pasaire, ero galizire bisaltzen dugu kamionez, pintxoko kasun, eta arrasteko arrain guzti hemen saltzen da. Orduan horrein miro arrain guzti manipula,
lonjan, hemen kasun lonja berrixin, eta horren manipulazioi denbora asko eruten dauz. Hori dana ondo ipintxi, gero presentzia honek gutxiko eta ondo saltzeko edo saltzeko izan bidan moure. Bueno, eta nondik dator guzti hau, zelan sortu zen enpresa hau? Maritere, a ber, zeuk sortu zen duen gizonagaz batera, ezta? Bai, hau enpresi bai, nire gizonaz. Alturan neu izan izan lehenengoko zaregile. Da, neuk eukin itxuzen, ez da, bostero zei andra eukin itxuzen neu kontratata, neuk pintzen itxuzen biharri, da nahi da beste biharro txegen. Zareak montetan eta josten eta bere andraskoak aukiten zen du, Bai, neuka baitzen eban zare guzti hartzen eban planu, eta ebai etxen eban rarrarra, emoten etzan juntak etxeko, eta gauzak etxeko, kostadiluk etxeko, eta juntatzen genuen. Eta zuk non ikisi zen duen? Gizonak erakutziztan, gizonaz biharri. Eta izan dozu helen, holan apurbet adibide modure, modistoak trajea egiten daben moduen dala, ezta? Zuek bere patroia egin behar dozu helen hau eta... Bai, eslan ezazu, alta kostura. Bai, ez alta kosturaz. Barko bakoitza berana, dauko. Patroi izaten da, patron de peskak eskatzen dauzen nahi da ben en general. Eta beratakaz beren gauzak eta holantzen egitzen du. Gero upestu iso bat etxen du, aurretik. Emotezkun ezaugarri xakin, ze beharko dakarren eta nun nahi da ben atrapa eta zelako zona, zelako profundidadia, zelako arraina, arrain batzuk zapalatiz de onduari pegata ote dira, beste batzuk orago, segun zer nahi da ben, guk estudio bat etxen du. Simuladore etxen du diseinu bat, simuladore batak hau, eta simuladorin sartzen dugu, ikusteko, zelako parametrotan ibili aldan saria. Da gero horren arabera ja, trajea diseinaten duguenin, produzin nire gara dugu. Thank you.